Hau ez da spoilerra, historia da. Primo de Riveraren eta Francoren diktaduran euskara oso debekatuta zegoen, batez ere eskolatan. Baina zer gertatu zen Bigarren Errepublikan? Askatasun gehiago zegoen? Euskararen presentzia handiagoa zen? La Segunda República entiende que la lengua materna tiene que ser la lengua vehicular. Es por eso que se fomenta, digamos, el uso del euskera en aquellos lugares donde de manera natural se utiliza el euskera. Orduko teoria da elebitasuna. Ordukoa, ez? Defendatzen zutena zan. Ume batek, orduko ezagutzaren arabera, bere jatorrizko hizkuntzan egin behar duela eskolatzearen lehenengo urteak zera, ez? Orduan, hori erabilita ume euskaldunei eskatzen da ume euskaldunei euskeraz eskolatzeko aukera edo zeratzea. Eta erdaldunei erderaz. Osea, sistema da elebiduna, baina kriterioa da zein da ama hizkuntza. Ama hizkuntza euskera bada, erakutsi behar zaio euskeraz denbora batez ez da izan dolan. Eta gaztelaniaz bada denbora batez eta gero euskera. Ama hizkuntza errespetatzea, bale, ondo, baina Bizkaian eta Bilbon hau esaten ala egiten zen. Eskola nazionaletan erderaz erakusten zen. Lengua vehicular edo erdera zen. Barriadako edo auzoetako eskolak bertan bai hitz egiten zen euskeraz, ez? Gainera, Orozkon edo Zeanurin, ez? Ja herri euskaldunak zirela, bertan bai hitz egiten ziren euskeraz eta klaseak euskeraz ematen ziren. Bilbon, garai honetan, nik ez daukat, ez dut ezagutzen errotatxoetak kenduta, ze horia da, gehiago zegoenik eta hori, zeren berez, esan alde euskaldun bat. Bai, Bilbon eskolako hizkuntza gaztelania zen. Euskarak 7 irakaslerekin irauten zuen bizirik. Eta ikasgaiak berak euskarak izen berezi bat zeukan momentuaz asko esaten zuena. Nomenklatura batzuetan da clases especiales. Clases especiales de Baskuentze. Orduan, bereziak ziren, adibidez, Mujikako eskolan zeuden euskerazko irakasleak, 30. hamarkadan. Orduan, gerra garaian, 7 euskerazko irakasleak zeuden Bilboko udalean edo Bilboko udalarekin lan egiten, eta horietariko 4 behintzat Mujikako eskolan zeuden. 2 emakumeak ziren eta beste 5 gizonak. Hori bai, euskararen gaiak luzerako ematen du. Behin baino gehiagotan itzuliko gara berriro, Bilboko eskoletan barrena egiten ari garen bidaia honetan, beraz, ez despistatu, ze txirrinak ez du oraindik jo. Hurrengo txio eta txiora arte!